Ai, ama, ze gauza eharra hau da. Festak, mendiak, giro eharra, ondartza, ze ondo dagoen uda. Baina nuda bukatu eta udazkena dator. Ze egingo diogu, egunak mosten joango dira, hostoak erortzen hasiko dira, baina lasai beroa sentitzen jarraitu nahi baduzue izerditantak bizkarretik bera somatzen, gelditu zaitezte gurekin, gaur sexua izango da protagonista. Adi lagunak. Kaixo lagunok, eguerdion, hemen sexua aipatu deu, eta Andoni etorri zaigu. Ongi etorri, zer moduz? Egunon. Zer moduz histori berri honekin? Ba, ondo. Arte eszenikoen munduan sartuta buru belarri, zeinek esan behar zidan. Etzan ere asmoa. Hainbeste urte eta gero irratian egon da, noletan indezu ratzau, no? Celebra izan da, urtebeteko eszedentzia hartu nuen irratian, baina maila pertsonalean, apropos nuen plan zehatzik egin, nahi nun bizi beste ritmo batean ibili, eta etzan ere asmoa, baina gutxen espero nunean hortxe hasi nintzen, gidei bat idazten eta azkeneko urtetan hortxe sartu nahi. Ezin dile demora eman, ez da? Demora emateie eta jazio zeiten hasi biharrek, ez da? Baten, bizitzan bueltak, ez da? Eta datoz eta sorpresa eta bai, azken aldian hortan sartuta buru belarri. Ondo, sexua izeneko antzeslan bat, hala esan alda? Bai. Antzeslan badaka, eta gaur, sukaldatzen deun bitartian, jakingo deu, zertan ibiltzean antzeslan hortan, eta ingo deu ikusiko zue. Gauza oso beretsi bat, toke asiatikoa, errezeta asiatikoa gustatzen zaizkizu? Asko. Asko? Paregabi izango gaurko saioa, adi lagunak. Bueno, lagunak eta Andoni, garatuko izuet errezetan nundik noa ibiliko gean, bale? Paktai bat ingo deu, eta da asiatiko errezeta bat, eta oinarria izango dira fideo arrozanak, bale? Ingo dituguna da uretan sartu, pixkat hidratatu, eta gero gozi puntu txiki bat emango jau, segituan iten dira. Baino hori botako deu, sartai batea, lehen da bizi ingo deuna sartai hortan, tipulatxak, tipulan berdia, pixka gorrituko deu, behin gorrituta gero, botako ditugu sojan kimuak, eta baita ere otarra eskauek egosita askau, baina buruak ateako ditugu, berta bota, sustantzi pixkatatea, gero buruak atea bertatikan, eta bertan botako deu, ja egosita dakaun, fideo arrozak, bale? Gero, buelta pare bat emango eskilou, eta hoi bukatzeko ingo deuna da, kakao eta hauek, gorrituko ditugu, berta bota kurruskari batzuk topatzeko, ingo deuna da, arrauntza osoikan bota bertan, eta bertan irabiatu hori ja buka eraldian, Eta hori gutxi balitz, pixka bixi puntu emateko, tipulin adarra botako jau, eta liman zukua. Bueno, liman zukua igual jarriko deuna da, gajo batzukin, eskina bota, eta nahi dunak botatzea, bale? Bale, hori izangoa, oinarria gaurkoa. Gio hemen ingo deu, honek emango jo sustantzia, astu intzai, zatik aniten egian nian, botako jo patxai saltza da. Hau da, oinarria. Hemen dazkau datilak, azukre morenua, eta baitare dakau piperrautza. Eta hau da, arraizalda. Han, asiatikoak eramaitzuen arraizalda bat, usaitu nolako usaiakan, emateu getaiko lonjan gaudela, Hola. Fuertea, Bai, arraizalda da, sustantzia erra dakau, hau ingo deuna dago, osagai guztik naztu, eta bertan egean nian ja, fideoak bota horretikan, pixkan astuko deu, eta gero dan elkarrekin utziko deu murrizten, bale? Eta gero hori gutxi balitz, ingo deu hemen opiltxo, tortillatxo bat ingo deu, hemen ingo dituguna da barazkik ondo potxatu, tipulina pixka botako deu, horretuko deu, piperrak ere bai, berta botako deu berretxikua ere bai, hau bai, aguakate bukaenako utziko deu. Gio, sartaian dakaunian dana prestatuta, ingo deuna da, 3 arrautzak ondo irabiatu, bertara botako deu, aguakate batzu bokatako ditugu, eta utziko dugu bertan iten, da ingo dugu gero kiribildu. Hola, rulito bat ingo dugu horrekin, eta jarriko dugu gure platenan lagungarri bezala. Ados? Zoragarri. Bueno, ingo duguna da, ekin lanei. Eta lanekin martxan jartzeko, haber zerrekin jarri betu. Hau, inbiar dugu danen astu. Erreza izango da. Inbiar dituzu datilak, azukre morenua, piperrautza, dena pixatuta dakau, ontzi batea botako zu, eta nasten jarriko zu, bale? Nastu, ni pintxe. Zu nastu, hoi da, pintxe harra bota gaurkoan.
eta hemen dakazu goiara laguntzeko, bale? Oso ondo, dena gutxi gora bera, bai, dena pixatuta dakau. Nabazuk gero ezin behar ondo naztu, zardezka mango zure bai pixka zanpatzeko, bale? Oso ondo, baina erresa. Eta ni esan dakua, hasiko naiz tipulatxago txikitzen, eta tipulinan berdia. Venga. Bueno, konta iguzu, nondik noa ibilizea historionekin, noiztikan hasizea sexuan historionekin? Begira, lehen bizi, igual pixka bat kronologikoki kokatzeko, ez da? Esan dizut, aipatu dizut, irratian urte askotan lanean ibili ondoren, excedentzia bat hartu nula. Zire baten urtebetekoa izan behar zen. Hori 2017an izan zen. Vale, osea, ja, 6 urte jun naiz. Bai, eta kontua da, hori, hartu nun denbora netzako, eta justo, handik gutxira bururatu zitzaidan gidoi bat, edo antzezlan baten gidoia izan zitekena idazteko ideia. Denbora manion, Eta beste gauza batzuten eribili nintzen, lehenengo urte horretan, eta, bueno, pues, horrela sortu nun azkenean, esnatu naiz izeneko kabareta. Eta horrekin azkeneko 3 urtetan ibili naiz emanaldiak eskaintzen, eta oraindik jarraitzen dut, ezta, herriz-herri. Harrigarria izan da, hori, nire barruko gogorri kasu eginez, eta, bueno, gero egia esan denbora asko ere eskainita, eta laguntzarekin, hori, esnatu naiz kabareta sortu genuen, eta hor sartu naiz buru belarri arte eszenikoen munduan. Ikusi zen, hau aurreka dijoa, ondo dijoa, etzen una irratia bueltatu eta beste batatea behiardet, eta? Bitartian, irratian excedentzia luzatzen jarraitu nun. Azkenean, 6 urte gero jarraitzen dezu? Ez, ja bukatu zaizu historia. 5 urte zan limitean alabaita esateko, nire asmoa bazan irratira itzultzea, nik irratian oso guztoko lana izan dut, eta pozik neon, baina, bueno, pues bizitzak buelta askan bat ditu. Eta aldaketak bai beti ondo tortzen dira, bai, eta aldaketak energia sartzen dizue berri mordo bat gorputzean, ez da? Bizitza aldaketa ere bada. Eta bizirik gauden bitartean, pues, gauza aldatzen goaz, une oro. Hori da. Eta nire asmoa bazan irratira itzultzea, baina kontua da gero hor, bitarte horretan, lehenengo ikuskizunakin emanaldi desente eman ondoren, bururatu zitzaidela, bigarren bat sortzea, eta hori da sexua, eta baino horrekin abil buru belarri lanean, eta hori, bitarte horretan ere, erabaki hori hartu behar izan nun, eta iaz, 2022an erabaki nun azkenean irratira ez itzultzea. Etzan izan... Gogorra izan da aukera hori hartzia. Bai, buelta asko eman izkion. Baina hor saiatu nahi zuen labait ere koherente izaten naizenarekin, eta barruak esatezidan horrekin. Eta ez da erresa, Azkenean... Ez da erresa, barru entzuti askotan, bai esate digu, baina gero kaliak beste esos esate digu, eta gero ere gauza gehiago hartu barritugu kontutan, ez da bakarrikan barruak esaten dizuna, ez da? Bai, patrikak eba, eta beste gauzako eba, ez da? Bai, orduan, Zoritxarrez. Ez da izan bakarrik arte eszenikoen munduan sartuta gustoran agolako, eta horren ondorio sartutako erabakia. Gehiago izan da nola nahi nun planteatu etorkizunen ere bizitza. Eta nik uste horrek izan dola pixu gehien azkenen erabaki hori hartzeko, alegia irratira ez itzultzeko erabakia hartzeko. Baina egia da gero praktikan, momentu honetan, nire lan eta lanbidea ere badala. Hori ez, emanaldiak eskaintzea, ikuskizunekin nabil, eta bai, abentura ederra izaten ari da, eta bai, hortzen nabil momentu honetan. Ze ona. Bai, uda berrian emanaldi desente eman genitu, gero udan lasaiago ibili geha, eta orain, berriz ere, oaintza hasi geha berriz ere emanaldiekin, daude azkenan nola ibiltzeko asmotan gabiltza. Ze ona. Eta zezan behar nizun, adidez, esan dezu zukau, idazten hasi zinala gidoi bat, hasi zinala hau martxan jartzen, eta dana aurrea bakarrik atea ezu, o talde lana, gero nola indezu historia hau? Egia da bakarrik egiten dudala lana batez ere, bai gidoiak idazterakoan, eta gero baita ere, karo, emanaldiak eskaintzen ari azken aldian, eta taula gainera bakarrik nago. Eta gero nolabait ere nire produktora txikia sortu dut, azkenan autonomo egin naiz, eta ekoizpen lan guztia edo produkzio lan guztianik egiten dut, distribuzioa, emanaldiak lotzea eta bar, baina gero aldi beren ezinbesteko laguntza izan dut. Eta daukat, batez ere ikuskizunak sortzerakoan. Ze bakarrik sortzea oso gogorra izan daiteke, are gehiago esperientzia handirik espaldien badaukazu, eta orduan nik argi ikusi nun laguntza behar nula eta gainean nahi nula. Eta zenen gana gozen nun, zen izan dia zure bidera unak? Gero gauzak nola dian, ez da? Ni justo... Hasierako esnatu naiz kabaretaren gidoi edazten hasi nitzanean, berriz ere antzerkeko klasetara juten hasi nitzan, ofizio baino, afizio moduan. Bai, esan den, zozein goet, eta nik nola gustatzen zait, ikastea jungo neza. Eta urte askotan alai aritutakoa naiz, txikitatik, ez da, afizioa handia izan delako antzerki gintza, eta dantza ere bai, eta just hasi nitzan, zestoako antzerki eskolako klasetara juten. Amakai Gaztañaga da nire irakaslea. Eta horrein ere jarraitzen dut gainera, bere klasetara juten. Eta
kiston lotxa emate zidan, baina momentu batean aipatu nion, Mankai, ari naiz gauza bat idazten, forma nahi diot, listo. Eta laguntza behar dut, ze benetan ikuskizun bat egin nahi dut. Ekin gauza txikia izango da gian hasiera, baina lagunduko diazu. Eta kiston palo emate zidan, baina eskatu nion laguntza, eta berak berehala baiet erantzun zidan. Ze ona. Eta ezinbesteko laguntza izan da, eta ni oso eskertuta nago. Eta gero, bigarren ikuskizunareko, sexuarako ere, berari eskatu nion laguntza batez ere. Eta orduan, sorkuntzari dagokionez, batez ere, Amankaire laguntza izan dut. Eta gero, beste arlo batzuetarako, pues beste pertsona batzuen laguntza. Eta gero ikuskizuna, sexua. Ni pentsatzen dut, bertan, Euriborretaz ez dutela ibiliko itzaiten, ez da? Ez. Zetopatuko dugu ikuskizunian. Hau burua kendu. Venga. Burua kendu. Vale, hola, eskukin, ez da? Bai, eskukin, eta buruak ero menxanpatuko ditut, hau pixka gorrituta dokin mota, eta buruak gorrea botako ditut. Horun jarriko izut hemen ontsitxo bat, eta berta bota buruak, bale? Berta buruak. Berta buruak. Gero gainotzen ere, azalak enduko diegu. Bai, giotan atxukuntzen gongo da. Bai, klaro, gero jani merdeu. Hoi da, ni lagunduko izut, behitu, zu buruak entzen gu. Kuriosoa da, baina, Asian, herrialde batzutan, azala eta guzti jaten dituzte langostinoak. Igual justo mudan arrapatzen dituzte azala finakin edola. Ez dakit nola dituten, baina igualtzen naiz, horrek nahi harritu nindula. Izkira txiki jaten azten aizenean, batzutan aspertzen nahi zuritzia eta jata osoikan jatitut, Eta gero gu metxian nola inbestegean, da zure mailan ez burua askota ez topatzeko jatatana barroa, ra. Gero, zertaz eginak, gero gainontzian, ze galdetu diazu? Bai, haber ze topatuko deun ikuskizunean. Bai, zeri buruz, sexu kontuak, baina kasunetan batez ere abia puntua izango dira ligatzeko aplikazioak. Osea, hasiera batean buruan neukanean... Ni berandu harrapatu ziak horrek, Andoni. Inoiz ez da berandu, Beti ligatuta, beti natalikin, ja urte askoan. Gogorik edo beharrik ez daukazunaren seinale. Hori gauza hona izateke bai. Bai, azela zaitasuna zuria, seguru. Baina gaur egun ligatzen hasi nahiko bazenu. Leku egarraek, ez da? Erreza izatea ligatzen? Tokatu zaizuzuz ligatzea bertatik? Bai, ze gainani nire esperientzian oinarrituta hasi nintzen historiori idazten da forma ematen. Nik esango nuke hola hitz gutxitan, leno baino askoz ere konplexuagoa dala ligatzea. Leno, Joseban nun ligatzen genuen. Gaua tortezanean, taberna zulu baten, dana bata bestian bantan zaiten, ez da? Eta listo, eta hortik kanpo nahiko mugatuta ibili izan geha urte askotan, ez da? Nahiko ez, oso mugatuta. Lagun batek esan ziten, batzutan ere igual ligatu izan dugu, lanean, ez da? Laneko norbaitekin, ezagutzen norbaitekin. Batzuk abila dieta edo non ligatzen du, baina lagun batek esan ziten behin. Baina laneko norbaitekin ligatuz gero, ligatu momentu hori ere noiz sortezan. Segurazki afari bat zegoenean. Laneko afari jan, horretortzea. Afari ondoren, erlajatu, beste testu inguru baten sartuta, segurazki ordun izango zan. Gaur egun ze gertatzen da? Ligatu nahi izan ezkero, edozein momentutan eta edozein lekutan hasi zaitezkela ligatzen, zatik? Mugikorra hartu, ligatzeko aplikazio baten sartu, eta listo, martxan zaudelako. Orduan, hori berez, sekulakoa da, kriston iraultza da. Baina ez duz ikusten bestia ize bero puntxuakan, o nola da hon, edo bestiak ez da, nola ze... Lehen esatu, baina asko zede komplexuagoa da. Gauzak, nik nola gaita esateko, iruditzen zaitu orain gaur egun, beste kodigo batzuk sortu dira ligatzerakuan. Eta horrek egiten duna da komplexuagoa bihurtu. Eta gero gainera, ikasi biharko zure bai kodigoiek eta historioetan zen. Hasieran ez baizu inorrek ezer kontatzen. Sarte baldin bazea ligatzeko aplikazio batean. Eta aste bazea jendeakin harremanetan, eta aste bazea txateatzen, eta... Osa, flipau itezu. Flipau itezu en plan. Baina, aurrez aurreko harremanetan gertatzen ez diran gauza asko ematen diralako. Baina, ze gertatzea, jendia... gora etortzea gehiago, o jendia errexago botatzen zu pentsatzen igual. Exacto, adibidez, lotxagabeagoa da, jendia askoz ere zuzenagoa da, baina askotan gehi egita den. Garratzatan, ez da? Askotan oso... Bai, sexua gaina da zehose politan amaiera, ez da? Genian erlazio baten, ez zuzenian hor... A ber, gero bestaldere, demagun, ez? Nik uste da askoz ere zuzenagoa dala denak gaur egun. Demagun zure helburu bakarra, norbait ezagutu, erakartez gaitu norbait ezagutu, eta larrutan egitea da, directamente. Hortako dira tresnarik praktikoenak ligatzeko aplikazioak. Zatikan, jende asko dijoalako, asako. Ez dago maitasuna hor, ez da? Ez dago, edo ez dago ikona izaten. A ber, egon badago,
baina ez da ohikona, kontrakua. Badaude tendentzia batzuk diala asko jutia, asako, norbait ezagutu, ligatu, larrutan egin, eta aio. Eta aio, beraio. Eta aio, eta ez dugu. Orduan, karo, horrek asko mugatzen du, orduan. Neri, bera, horrela esango dut, neri gertatu izan zaidena askotan izan da, nik nahi nula benetan, pues beste mota bateko harreman bat garatu, ligatzeko aplikazioen bitartez ere. Daia, norbait ezagutu, pues sexua, bai, eta sexu ona, oso ondo, baina ez da nere asmo edo helburua izan. Orduan, askotan, norbait lasaiago ezagutzeko gogokin ibilizkeo, ez da? Oso frustrante egin zait, zatikan, oso zaila egiten zitzaidelako benetan nere erritmora edo nere helburu bera dokan norbaitekin bat egitea. Ja. Orduan... Eta hori arpeila ikusten, da jende ikusten, da azkenian gauza horiek, kimika horiek gino notatzen dira, ez da? Claro, eta ala ere, gero zitak ere aurrez aurre egiten dira, ja, ez da? Igual norbaitekin hitz egiten zulen nabizi, baina gero zita bat daukazu. Zer gertatzen da? Jendea dago hain ohituta horren beste zita izatera, oso, norbait esateko, exigentzia maila ere aldatu iten dela. Ez dira konformatzen edo zerrekin, da hori oso positiboa izan daiteke. Baina hain erresa da zitak izatea, hain erresa da norbaitekin ligatzia eta sexua izatea, azkenean, iruditzen zaitela... Bere glamura galtzen nahi da, bere xarma o... Bai, eta ez dira konformatzen ezerrekin. Ja, orduan gaude, oso erresa dere sartzea inertzia hortan, nun derrependea izan, etengabe jende ezberdina ezagutzen, eta etengabe jende ezberdinakin intimatzen, edo larrutan egiten, baina aldi beren ez dezula sakontzen. Hori aldan nahi aldeguna. Nik nire kasuan ez da hobesten detena, edo nire... Ja, ez zuaz horren bila, zuaz lagun baten bila, bikote baten bila, eta... Bai, edo behintzat beste maila bateko harreman baten bila, ez da? Pues goxua izan dadila, intimidadea egon dadila... Eta hori galdetu iten da genitu baino lehenuo? O nola, geho, bai, galdetu baino, segun zer antzute honu nahi du nahi antzun aldue, bai, ez da? Claro, gerratzena, zuk demago, horren bila zabiltza, eta norbaitekin aztezea txateatzen, eta ja, hirugarren galderan, bidaltzizkizu bere argazkiak biluzik agertzeana. Hori supertipikoa da gaur egun. Bai, Supertipikoa da. Bueno, batzuetan, hirugarren galderan esan dut, ez askotan kaixo esan horretik ja bidaltzizkizute argazkikola biluzik agertzen dianak. Orduan, nik flipatu iten hona zera batian. Gero kontuatu naiz, oso ohikoa dela. Bai, Ja naiz harritzen horrekin. Da oso asako. Oso asako, edo aplikazio batzutan behintzat oso asako. Eta zure ikusten liagola dijoa, horako zerbait topatuko deu? Hori guztia, nire esperientzian oinarrituta, nik nahi nuna zan horri buruz hitz egin. Zergatik, kontuatu nitzalako, eta hori, askotan oso zaila egiten zitzaia dela, emozionalki ere, hor gertatzen zan hori behar bezala kudeatzea. Eta hori niri, baina gero lagun asokin hitz egiterako nire, kontatu nintzen beste gertatzen zitzaiela. Ez zitzaiela erresa egiten, orduan, iruditzen zitzaidan, aktualidade hondiko gaia dela, bi, ez tegula gogo eta egin orokorrian edo gizarte bezala, jende askorentzako edo ligatzeko aplikazioetan ibiltzen estan jendearentzako superurruti ligatzen zaiela, ez dakitela gertatzean, zer dan, zaidan ohikoa bihurtzen, eta horren esan nun, hori buruz hitz egiten duen ikusi zuen sortu nahi, baina humoretik jota gainea, ez da? Ze oso egoera xelebrak suertatzen dira, eta orduan esan nun. Basan hori buruz hitz egitea, baina humoretik. Eta asmorrekin sortu genuen, sexua musikala. Ona. Bueno, gontxe garatuko dugu humoretik, a ber, nun arrapatzen jozun horro humoria, honor xelebrek botatzen dituzun. Hau, ja, martxan jarri dugu, ikusi zutarrezken buruan xukuare bai jarri dugu, giengo deuna da. Pasta egosi, bertara bota, eta gainuntzeko zagaiak botatzen jun. Baina bitartean jungo geha erreportai bat ikustea, ados? Osondo. Eta zehazki jungo geha Gaztañaga sagardotegira, eta zeingo deu? Goxatu, ikusten abertziteuen, geho behartara juteko. Eguardian guztioi, eguardian Joseba. Bueno, ni Asier Gaztañaga naiz, eta hemen aurkeztuko izuet Gaztañaga sagardotegia Andoainen. Mila 1980an irikizan Gaztañaga sagardotegia, negozio familiar bat izan dua. Nire gurasuak eta nire izeba eta osobak irikizuen negozio hau, lauen artean irikizuen, eta hemen txeseitze dugu. Aurrena, irikizan 6-7 kupelakin, eta oskenaka junginan kupela gehiago jartzen, gauzak mejoratzen, makinaria asuntua, eta ontsen dazkau 26 kupela. Nire atxonak, nite zitun 5.000 litro gola, be launentzako, eta nite zitun bere kapritxua bezala, leheno baserria zan,
hau, eta baserrin, ite zituen bere 5.000 litruoik, eta gero, ite zituen enboteiatzen zuen lagun artean, eta hola hasi zen hau. Gure sagardua ite deuna saltze dugu, hemen ingurun, Gipuzko aldea, Bizkaia aldea, Vitoria aldea de bai saltze dugu, Gasteiz aldea, Nafarroa, Estado Batuta de bai saltze dugu, aldan tokia. Kanpotik eskatzeko beste inu maiotik, edo zen gu saltzeko prese gaude. Herri arteko txapelketeta eta itegea aurkeztea gu, da gero iraz izan du bai Gipuzkoako txapelketa, 2 aldiz, eta Euskadiko txapelketa da beste 2 aldiz iraz izan du. Egile esan, txapel bat irazteak ilusio ondile emateu, lan aiteko gogoa sortzegu, eta beti aurrera behi da, mejoratzen, da beti segitu barra du. Nei ja gozia sartu zait, eta guain sukaldea jongo geha errezeta bat preparatzea. Gaur jarriko dugu gaztainako errezeta bat, otarrainskak sagardoarekin. Hemen ikusi duzue, otarrainskak, gero perejila, baratxuria eta mantekila. Eta gero sagardoa. Hau, neratxeak leheno beti jokitzezun soziadetan, da hola launa idi jartzeko txura, eta beak pentsatuzun langostino egitea sagardoakin. Eta egia esan, hasi ginen proba egin zan, da jendia ikustatu ditzaion, da ikusi izan arrakasta ondia zula. Gu egite deuna da, dakau restaurantia eta gero sarroteia. Orduan, sarroteiko menua dakau, eta gero karta de bai dakau. Orduan, langostinoak, otarrainskak sartzeteu karta bezala. Gu sarroteia dakau urte guztien irikita, eta sarroteko menun, dakauna da, tortillan bakaiuan apartez, revuelto de anchoas. Revuelto de anchoa, oin dela 10 urte hola hasi ginen zerbait tortilla bakaiuan aparte zauze jartzeatikan, da jendia gustatzen hasi zitzaion, da aukera jarri genuen. Gatza pixka botako jo gainetikan, gero jarriko jo mantekila puisketa bana, ontarraizka bakoitzai, eta gero ingo jo zera pixka bota. Sagarduak emationa da bizitasuna, eta olioak eta ite jo, goxatu ite jo, baratxu jakin. Eta gero, refritua baratxu jakin, gainetik amotako jo. Perejil pixka botako jo guain, guain ingo duena da, labea sartuko dugu, eta emango izkiuna da, 3 minutu. Kliente asko esategu, a ber, teneiz cigalas, dia langostinoa dia, baina iritze zaila, irikita eta hola txukun jartze duelako presentatuta, zigala diala. Hemen txen, ja listo dakau, langostinoak ikuste juzen bezala, da guain ingo itxegon da, plateretan jarriko itxegon. Gure gaurko platera, otarraizka sagardotan indeu, hemen gaude gaztainaga sagardotegian, andoainen, eta nahi zuenian azaldu gure platera probatzea. Eskerrik asko, venga, Joseba, agur! Ona, Asier, ona, uste una bakarrikan txoixua hola sardotan sartzia? Ez, otarraizkak ebai, ona, eharra, egila esan inoiz ez dastatu eta goguak ingatu nahu dastatzeko. Besarka handi bat eta laizter artean, hauzi. Bueno, Asier, eta lagunak, gu guriakin jarraituko dugu. Hemen txin behar deuna da, betu nola murrizten nahi zaigun, inbehar ditutena da. Kakauete hauek ere bai, figortu eta berta bota, ondoren hau egozita berta bota, hasiko gea barazki txukuntzen, bale? Nik zere idut orain. Barazki hauek, behitu, hau da xitakiak, da perretxikua, kultibokua, hasian oso asko erabiltzen dena, hemen txampilak esango genuen bezala, eta hau dakaena txortena oso gogorra. Oso larrua emateu gila idea. Orduan inberdeuna da txortena, nahi zugolain bueltaka, eta atera egiten da, bale? Hola kenduko jau dena, eta gero Julianan moztu dena. Hola, luxeska. Bale? Venga, aurrena perretxikukin, gero piperrak harrapatuko du. Oide, garrapatu fuerte, indarrakin harrapatu berda, Oide, garrazoia, ber? Bai, baina ez da garbi atera. Oide, ezin jobe. Vale, hola, xe, jarriko ditu martxan, eta mingaina bai jarraitu berdu ematen, Bai, xe. Bueno, eta Andoni, eta antzerlanian gertatzean da, nola kontatzen dezu? Mira, karo, aipatu dizut ez da, ligatzeko aplikazioak dira abia puntua, gero gauza gehiago ere kontatzen ditugu, Baina nola,
umoretik eta batez ere adibide zehatzak ematen. Ze, iruditzen zitzaidan zala modurik egokiena. Netzako oso importantea zen egoerak diran bezala aurkeztea, eta aldi beran moralkeriarik ez sustatzea. Osea, guk ez dugu esan nahi, hau no dago, hau gaizki dago. Bezik eta guk egoerak aurkezten ditugu, ja berez egoera egitako asko, ja nahiko xelebre edo surrealista badira, eta orduan, adibidez zehatzak ematen ditugu, eta gero jendeak pues, egin dezala bere interpretazioa, bere gogoeta, eta bar. Eta orduan, adibideak esaten detenean, pues adibidez, aipatu dizut, leno, supertipikoa dela gaur egun, norbaitekin hitz egiten hasi, eta batean, bilusik agertzen argazkik bidaltzea, ezta? Bale, pues hori da, aipatzen dugun kontuetako bat. Nik kontatu nintzen askotan, pues hor sartu, nazkatu, aplikazioak borratu, handik egun batutara berriz deskargatu aplikazioari edo beste bat, berriz hori bili, aspertzen nintzenean berriz kendu, eta ibiltzen nintzen deskargatu, ezabatu, bale, kontatu nintzen, hori supertipikoa dela, eta jende asko gure egiten dula, eta pues hori ere, adiez, horri buruz hitz egiten dugu. Badakizu zerran ghostinga. Ez? Por cierto, Juliana horrela... Oso ondo, bai, oso ondo. Earki, ghostinga zer da? Zer da ghostinga, a ber? Etxian ere entzungo zenuten agian hitz hori, baina... Intipulinak ine bai berdina nabazu. Bale, horiek hemen jarri, platertxo batian, geho pregitzen jartzeko. Oso ondo. Ghostinga zer da, begira. Demagunez, astezea, chat moduan, ez da, norbait ezautzezu, astezea izketan, agian jarraituzu beste egunen batian, ez da, pertsona jatorra, feelinga dago, badirudik gogoa dagola, elkar ezautzeko, aurrez aurre, agian, nork daki ez, ilusioa astezea egiten, agian, eta batean, abisurik gabe, pertsonai desagertu itea, alegia. Ez du zistitzen. Zero, eta esatezu, batez ere lehenko aldian. Ze hostia gertatu da. Zerrak gaizkin dut? Ghostin. Ghostin dator ghost. Ostin. Hori euskal bertxio izango nintzen. Ghostin dator ghost hitzatik. Ghost da mamua. Orduan, ze gertatu da, pertsonari mamu baten modun desagertu indela. Orduan, bapatean, ez dakizu ze demontre gertatu da, baina Oikalean gertatzea, Barrande giluan... Baina ez beste hola derun... Baina hor gaina, osea, da, hola, abisurik gabe gaina askotan, orduan, lehenengo aldian, flipau itxezu, esatezu, ze gertatu da? Bigarrenan ja, harritutzea, baina esain beste, bosgarren aldean, deskuidatu ez goztuk bukatzezu gauza bera egiten beste normal. Eta esatezu. Eta hori, zeo zerrarua sentitzezu oso, eta ja, venga, galdu dituz. Ze gertatu da, neri gertatu zait, nik hasieran flipau itxen nun, da gero kontatu nez, nik neuk ere noizbait egin detela. Zergatik, klaro, lehen esan dizut, hor ligatzeko aplikazioan sartzen zanean, igual ez zaude pertsona bakarrekin izketan, igual ez izaten bost elkarrizketa paralelo. Ez, bost pertsona ez derrein ekiz. Zu hasi zan batekin, beste batek idatzi zeizu, tardun, nahi gaberit dituzu preferentziak, lehentasunak, eta zu, honek interesapizeit batez ere, hau, ez dago gaizki. Laugarren nahi, ez dizu bapatean kasu ikiten. Tardun, bapatean, argi adirazi gabe, utzitezu pertsonarekin hitz egitea. Utzitezu hitz egitea, o kanzela huiten dezu, edo beha jarraitezu hitz egiten, edo... Depende, askotan izatea supertipikoa, bapatean isildu itezeala, eta ja ez diozula gehiago idazten, eta beste pertsonak agian idatziko du, agian ez, edo, igual eski incluso blokeau itezu, fuera, eta ikusi nahi gehiago. Orduan, ghostinga oso surrealista dirudina, eta aurrez aurrekotan normalean egiten ez deguna, ligatzeko aplikazioetan da haino ikua, eta egin beste gertatzen da, nahi behintzat iruditzen zaitela harrigarria. Eta horri buruz harrigarria eta batzutan morala jetxin behar du segun zen nahi, da segun nola zean, da zu oso maitakorra limbasea, o sensiblia limbasea, o... Exacto. Ez da jende sensibliantzako ikusteten ez hor ligatzen ibiltzia, ez da? Jende askorentzako gogorregia da hori guztia. Bai, derrepentek izton zaplastekoak ematen zuzu, no? Autoestiman da, zata. Orduan, neri hori gertatzen zitzaidan. Eta azkenean jo naiz ikusten eta ikasten eta onartzen gauza horiek, nola baita esateko. Baina, iruditzen zitzaidan, karo, honek guztiak azkenean pertsona gaude horra atzian, ez da? Baina bizitza guztian bezala jarritezian, nahi o ez nahi, no? Bai, baina iruditzen zitzaidan gutxinez ere horri buruz hitz egin nahi nula, ez da? Ze iruditzen zait, ohitura batzuk, ez gaina ohitura bihurtzen ari dira, oso orokorra dalako, ez da bakarrik neri gertatu zaizkidan gauzak. Bai, hola dijoa, ez da, historia. Nahi nun, horri buruz hitz egin, jendeak gutxinez ere pentsa dezala, ez da? Itxon, hau ez dut bukau? Bale, markatu. Jendeak pentsau, hemen azten izizketan da emozen hobiten ez. Jendeak gutxinez egin dezala bereko goeta eta esatia, pues, hau onartzeko presna, edo ez, edo, hosti, igual urrengo batian, pertsonani, hola, desagertu beharren, igual idatzen goita zango, eske... Eta horiek apuntatzea dituzu, honek tirauta utzi zin.
Eta gero igual behu gueltatu itea, egon ematian, bakarri zekitzean. Nire gertatzen da. Claro, hori oso tipikoa da, baita ere. Netzako, okerrena bakizu zer dan, bukatzezunean, zuk egin nahi ez dezuna egiten. Ze gauza, adibidez. Nik horri ditzaiot oso modu zehatzean, esatetena da, inertzia batzuen kontra egitea oso zaila dela. Orduan, ligatzeko aplikazioetan daude gauzatzen, ja hain ohikoak diranak, ez da, inertzia horrek eraman egite zaitula, arrastatu egite zaitula. Bida, nire zu hemen, oso ondo, eta horla dela tipula dena martxan jarriko ditugu. Eta horla daizu piperra zuritzeko, bale? Zuritu eta gero tiretan ningo dugu, bale? Aurrena botako ditu tipulak, gero botako ditugu perretxiko eta piperrak, eta beste piperrak, eta gero esan duguna aguakate bukaeran. Oso ondo, bale. Pues, eta orduan zer, hori, supertipikoa da, eta azkenian, eske oso gogorra izan daiteke. Eta oso ederra ere bai, eta oso praktikoa ere bai, orduan, dena nahazten da, horregatik esaten un lehen, askoz ere komplexuagoak dirala ligatzeko aplikazioen bitartez sortzen diran harremanak. Eta nire nun horri buruz hitz egin, humoretik, gero ere aldi beran gogoeta eginez, edo hausnarketa eginez jendeak pixkat ere jakin dezan ze gertatzen da zer pentsatu eman diezaien honek guztiak, eta hori, karo, nola egin dut? Karo, nik azkenen ere fikzio bat sortu dut, historio bat sortu dut. Eta neko kuriosoa, sortu dut, bi pertsonai ditu gure ikuskitzenak, sexuak. Ni nago bakarrik taula gainean, baina bi pertsonai gorpuzten ditut. Batek izena du Iruki, eta Iruki da aditua ligatzeko aplikazioetan, bere gomendioak ematen ditu, eta izaki bat oso xelebrea, oso kuriosa, ez dakizu ze genero daukan, hori azteko. Da gero ere hitz egiten du oso ahots tonu altoarekin, arropa ere da oso deigarria. Gero hitz egiten duen, ez dakizu inoxentea da, adarra jotzen egin zaizun, orduan, hor daukagu alde batetik Iruki esan bezala, eta gero daukagu Imanol. Imanol da gutako edonor izan zitekena, pertsona arrunta. Imanolek nolabait jarri du praktikan Irukik sortu duen gida bat. Iruki sortu du ligatzeko aplikazioetan ez galtzeko gida, eta Imanol izan da hori frogatu duna, ez da, ikusteko funtzionatzen dula. Eta azkenean beraien artean... Balio izan dio. Balio izan dio, azken ikasteko, eta gero aldi beran ere, berak izaten du arazo handi bat, edo jarraitzeko arazo handi bat izaten. Eta da, bere arrazoia, bere buruak ikasitako, eta bere atrakzioa ez zela bat. Eta hori ere askori gertatzen zaigu, niri gertatzen zait, hendik ere, ez? Nik argi daukat, zenolako harremana sortu nahi dute, baina gero jendea begitatik sartzen zait, eta askotan ez datoz bat, orduan... Eta nola kudeatzen ez hori, bai, hori, denboa, gordu ja, usautu inbiar dezu, personalki, aldeten bezala kudeatzen bezala. Zenbat ikasi behar dugu hendik ganean, doni, ai, ama. Bizitzak hori du. Bizitzak beti ikasten, eta beti zoze falta, Hori du, eta male. Ze hona. Bueno, hemen, tipula pixka eta zitzaigu dantzan, piperra botako ditugu, eta guantxe, erreportai batea jungo gea, berriz beste erreportai bat ikustea, eta gueltan ja pasta botako dugunea, baitare hau, eta dena jarriko dugu martxan, eta prestatuko dugu hemengo piltxo hau dana murrizten danean, eta esan dakoa, bagoaz erreportaia ikustea. Kaixo, eguardion Joseba, eguardion guztioi, Arkaiz naiz, eta hemen Gorosen gaude Donostian, eta gaurkoan Cooking Donostia sukalde eskola aurkeztuko dizuet. Proiektu hau ja aspalditik dator, baina martxan jarri zen 2022 bukaeran. Artea eta gastronomia nahastu egiten dugu pixkatxo bat, eta 3 esparru dazkagu, 3 arlo. Tailerrak, kurtsoak, eta gero eventu pribatuak, eta gustazioak, eta tailer asko montazte ditugu. Egiten dugu japoniar janaria, sushia, paellak, egiten ditugu tailerrak txuletanak, gero kurtsoak eta bai, igual zabalagoak izatea, ez da bakarrik sukaldatzea. Baita aputatzen den jendeai, erosketak marketua eramaten dugu, merkatuan erosketak egiteko, eta kurtsoak eta tailerrak egite dira bai asteburutan eta bai astean zehar bai. Eta evento pribatuak bai, edonor galdetu dezake, deitu zeo zer konkretua egin nahi badu, o zerbait ikasi, bere taldearentzako, familiarentzako, o enpresarako, bai egiten ditugu. Gastronomia eta ikasi aparte bai, badazkagu artelan pila bat, eta badakagu bajila bai berezi bat, eta hori eskugarri dakazute, bai hemen kurtsoa etortzen, o bai internet bidez erosten. Oin bak ez dute zein nola funtzionatzen dugu gure espazioa, eta guazen oain gure errezeta prestatzen.
Hemen gaude Jonekin, gupiniko gastronomiki arduraduna, eta hemen dazkagu txipiroi zizelkatuaren osagai guztiak. Dakagu txipiroia, dakagu maionesa bat, maionesa beltza, eta painegarreta egiteko osagarri guztiak. Hasiko gaia txipiroia garbitzen eta mozketa egiten. Gaur dakagun errezeta, normalean bai kurtxotan, bai tailerretan askotan egin izan dugu. Zeatik, txipiroia dalako herriontako produktuik igual ez dakit famatu eretareko bat, baina bai oso famatu bat eta oso ospetsua hemendua, ez? Orduan jendei asko gustatzen zaio. Horregatikan izate da gure kurtxo estrella. Oin ikusten dugun mozketa hau, horrei zizelkatu bat deitzen diogu, ze hau gero plantxa jartzen denean, simurtu egiten da, eta gehatzen da, egur bat zizelkatzen dezunean bezala, forma hori hartzen du. Honea etortzen da jendia, denetarek izatea. Turista asko etortzen da, taldeak etortzen dira bai kanpotikan, bai etxetikan bai, esperientzakin, esperientzai gabe, kanpoan jandutena, hemen ikastea nola egiten da. Plantxan jarri aurretik, olio pixka bat boteko diogu, eta gero ja, zuzenean plantxa sartzen dugu. Zu erdi altuan izan behar da. Hemen kurtsuak emetiz dituzten sukaldariak, normalean sukaldari profesionalizate dira, esperientzia batekin, trajektoria batekin, eta material guztia hemen jartzen da. Horrela gehiatu da plantxan pasatu ondoren, binagreta pesatuko dugu, eta presentatzeko artelan hau aukeratu dugu, txipiroia artelana. Joseba, hau da gure txipiroi zizelkatua, hemen gaituzue, Kukin Donostian, Groseko auzoan, nahi ez duen arte, mila esker. Agur! Ona, arkaitzi, ze txura txibiroi errek, Ai, ama, ze gauza hona txibila, Sali altzea. Asko. Asko gustatzen, Eta zorionez, amak ederki prestatzen ditu. Tintan, pelaio, tintan. Badaki oso gustoko ditu dela, eta tarteka egun berezitan da gaiteixik, ez da? Nere arreba gaztia, bere plater preferitua da arroza txurilla txibillak. Nik ere olaxe. Ez que kiztonaek, arroza txibillak eta tinta. Gauza erra. Zuekin dako ere ikusgarria eta goxua. Eta guk ea zehose antzeko egiten dugu, bale? Jarraituko dugu martxan. Gaur, paktai. Paktai, oide. Barazkik murriztu zaizkigu eta perretxikuk bai bota ditugu. Falta zaiguna da, aguakate garbitzia lagunduko da zulazuk. Laukitxotan, nik uste erdilla. Erdilla laukitxotanin. Nahezu goiera bate ateatzeko? Bai, mesedez. Venga, goiera mango izut, atea erdika hori, laukitanin, eta gero ingozuna da, 3 arrautzak berta bota, eta irabiatu. Ja eukitzeko gure opiltxo, tortilla opila uiteko, bale? Bale, hau listo, eta hemen inbiar deuna da, beitu. Sustantzia botatzen hasiko gea. Leheno, sustantziako indeu hemen dakaun saltza berezi hau, eundoko zapore emango diona, ni uste bigoiaraka nahiko izango dira, Bale, gio ingo deuna da, baitale bota bertara dazkaun frutu lehorrak, eta guan botako deuna da bertara hemen arrozan fideuak, eta hemen dagoen ura ez dugu botako. Gio igual ur pixka behar bau botatzen jarraituko dugu, bale? Bueno, eta bertan, bakit musikak, abestiak, zerikusi asko dakaela, ez da? Bai. Protagonismo asko hartzen dutela zuen ikuskizunetan. Musikal bat da. Formato txiki ertaineko musikala, nahiz eta ni bakarrik egone nola gainean, bai, azkenean antzeslana da batez ere, baina abestiak sortu ditugu espreski ikuskizun honetarako, 6 kantu, horretan Einaut Gaztañagaren laguntzare izan dut. Nik idatzen dituen melodiak eta hitzak, baina gero bere laguntzari esker eman genien forma, grabatu genituen bere estudioan zestuan, eta gero dantza ere egiten dut. Nik dantza oso gustoko dut, txikitatik egin dut, euskal dantza egiten hasi nintzen, hemengo jende askoren moduan, da gero jarraitu dut beste dantza estilo batzuk lantzen, eta bai, eta hori guztia nahastu dut nola bait, sexuan. Eta bai, pues... Sexua ikusiko dugu bertan? Ez, sexuari buruz hitz egingo dugu. Vale. Gauza asko... Pentsatzen nun, nahi nun prepauta guteko bestela jendia. Bueno, itxoen, utziazu pentsatzen, gauza batzuk ikusiko ditugu nahiko... Bai, Vale. Nahiko xeleurreak gara. Entonces, momentu batzutan nahiko xeleurra ere bada ikustuzuna. Gero momentu serioagoak ere baditu. Azken finean ere, gogo eta egin nahi dugulako, eta azken finean ere,
pues, ligatzeko aplikazioen zurrun bil horretan sartzerakoan gertatzen gauza asko, zialako erresak, eta horri ere bere seriotasunarekin ere erreparatu nahi genio. Guain seriotasuna... Bai, egun dena nahaztu dugu. Eta, adibidez, momentu kritikoak eta badaudere, bai, hor azkenian dana ez da impolitar, ez, ez da? Exacto, eta horri ere bere leku eman nahi genio, orduan bai. Bai, humoretik jo dugu batez ere, baina gero momentu serioak ere badaude, eta bai, eta horiek ere bere leku izango dute, eta musika, eta dantza, eta antzerkia hori dena nahaztuta. Ona. Bueno, hemen iaia gaitu bukatzen izintori, Bai, nik ere hau prest daukat, Ona. Inberdiaken adek, beitu, hau, kristo dakat, gero botako diot, gure tortilla honek gainetik opiltzonei. Eta inberdezu hau gajo katea. 8 pusketetanin, gero platenan iskinak hartzeko, eta listo, bale? Osea, niko nahi bota berdiotena da, guain. Tipulin adarra, gero arrautza botako diot, eta irabaiatuko deu, eta listo dakao. Vale. Plater asiatiko hau, Egia asko gustatzen, zuk esan dezula gustatzen zaizula plater asiatikoa, nahi ikutu asiatikoa asko gustatzen zaizula. Neri ere bai, aspalditik. Ramenak eta gio sushiak eta... Sushi oso zalea izan naiz aspalditik. Hasieran jende asko esaten, arraia horrelako. Gordinik eta tal. Bai, gordinik, arra. Gauza arra, ni guztia, bai, asko erakutsin digu ere, bai, gauza asko nola janain, xamurra goiten, eta... Gauza bere puntua bilatzen, ez da? Gero alde, arra, niri gertatu zaite, gero sushia jan, batez ere atunarekin, ez da? Gordinik dagoen atun goxoa jatezunean, gero plantxan oso egina jan, ez da? Zele horra, Bai, kriston aldea, nik nahiago, etola gutxi egina, edo gordinik. Eta lehorna, eta zaporen aldetik, bai. Gertatzen dana da, giota gehiago prejitzen bazu arrai bat, giota zapore fuerteagoa daka. Zukartzezu atuna erdi gordinikan, eta suabe-suabia da. Bai, egia da. Baizik eta gehiago prejitzen bazu, grasa horiek prejitzen dira eta zaporeak egiten dira intensifikatu. Bai. Eta gero testura aldetik ere netzako asko zero goxuagoa dago. Testura aldetik bai, hola gutxi egina honean. Arraian netzako oso gutxi egina. Bai, gio bai, nizak izan kontuakin eta historiakin kontu zilibergan, eta gordina jan behar badeu, komeni da izostia. Komeni da ez, izostu inbiar. Bai. Hori importantea, gero bestela sekulako arazoek etorri daitezke. Vale, hoi martxan, nahiko bota dio, honei bai, eta honei inberdi hona dagoain, bertan, arrautza bota, irabiatu, eta egin da dakau errezeta. Haupa. Venga, bagoaz, azkeneko urratzan bila. Botako dugu arrautza, botako dugu gatza pixkate bai arrautza eta otarra eskeitzekaela, eta egin behar deuna da, aberrau guten aizen irabiatzen, hau, listo? Hau prest. Eharra itxura indiuna. Hau honek sekak itxura bat, eta goen gainea, honen usaila etortze zaitek, ze gauza goxua. Eta hemen egin behar deuna da, hau ondo kiribildu. Hartuko ditut, mi makiltxo, eta bagoaz tortilla kiribiltzea. Eta bueno, guain, nundazkazu ikuskizuna guain udabukaeran, udazkenian, nundik noa ibiliko zera? Gainera, udaberrian emanaldi desintik izan genitun, gero udan emanaldi dagokenez lasaiago ibili gea, baina orain hasi gea, justo berriz ere, esnatu naiz kabaretaren emanaldi batzuk egin ditugu, orain sexuakin hasiko gea, bihar bertan daukagu urrengo emanaldia. Bihar bertan, Bihar zora luzen izango gea. Eta gero, bai, urrengo astetarako agenda... Hortxe da bil, nahiko, bai, emanaldiak ere baditugu batzuk lotuta, beste batzuk ere lotzen nahi geha baindikan ere, beraz, bai, pozik, hortxe jadagoneko 20 emanaldi eskaini ditugu sexuarekin, eta talaxe jarraitzeko asmo daukagu rengo hilabetetan ere. Hogeirak, danak berdinak izango ja, zehose berdinak sartzen dezue? Kasu honetan, bereziki lehendabizikoak formatu txikiagoan izan ziren, eta gero ja antzokietara egin genuen salto, eta nolabait ere egokitu genuen pixka bat. Gero gaina zalantzak izan ditun bukaerarekin, eta pixka bat aldatu dugu bukaera ere. Orduan, bai, karo, urte eta piko dara maguia sexuarekin emanaldiak eskaintzen, eta pixka bat, bai, Haien kanpokoak ikusleak ez du hainbeste antzemango, baina bai, gauzatxo batzuk aldatu ditugu eta batez ere ja beste forma bat hartu du ikuskizunak eta emanaldiek, ja beste rodaje bat daukat eta hortan nik antzematen dut asko. Claro, zuke bai lasaiago zaude eta gauzak bai zu noiz inber duen par eta noiz ez da orduan erresago. Hori antzematen dugu. Antzematea, ez da. Gero egia da, karo, antzeslan batek daukana da bizirik dagoela. Hau ez da programa hau bezala, ez da, grabatu eta zerbait ondo ez doanean mostu eta gero. Momentukoa, ez da. Eta hori gertatzen zaigu, eta gertatu zaigu, gainera duela gutxi, batean emanaldi baten erdian, guk pantalla bat daukagu, bideo batzuk ikuste ditugulako ikuskiztunen zer, eta batean pantaiak fallau.
Eta aurrea jarraitu behar dezu. Improvisatu behar dezu, bai, edo beste baladi batean argia ju nintzen. Eta orduan izan zen, Gomen jute zaigure baitu, mostu, venga, berriro. Jende guztia ikusten nahi danean, ikusten aldezuna, eta aurrea, eta orduan, netzako horrek ere baduka bere alde ederra, ez da? Bizirik dago. Hala da. Bizitza bezala. Jarraitu hola bizirik, jarraitu goxatzen, eskerrik asko. Goxatu arazten, eta esan dakoa, bihar nahi bazu ikusi, zora luzen, eta bestera sare sozialetan nun topatu behar deun nundik nebiliko zean. Elurretxea izeneko, produktora edo txikila sortu genuen orduan. Badaukagu webgunea, elur.eus da webgunearen helbidea, eta gero bestela elurretxea sare sozialetan, Instagramen eta Facebooken batez ere, hortxe jartze ditugu, agenda, nun egongo geran noiz, bideoak, kantuak, bideoklipak, eta bar. Sexua. Badakizue, jun, goxatu, ikasi, eta sare sozialetan murbildu nahazu sexuanarira, nandonik emango izkizue urratz mordo bat, nik emango izkizuete pista guztia. Bueno, eta hemen degazue gaurko indeun tortilla errau, opilau, eta hemen txepak taia, eta zu lagun jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten. Gane harrein deu, Harrein dio, guantxe gaur egun ikusi, eta hau txekaten gartuko. Aio laguna.